Gaztetan hemen zer itzen zen duen? Nik hemen? Bai. Ba, garbitxu eta hola gauzek, bai. Bai, hemen orduen bere, hau ikusi dugu, karregle geuk, gero indego diputazioak, bai, hau geuk karregle duen lehengo, Hilario Laza eta Ekarri Arozak eta geu lagundu talie binitzen eta geuk egin nagu hau talietu lehengoz. Hemen onzan Don Ramon, hau eta boste urte izaitxun nahiek. Eta, bai, txalako izaitxun berak. Horgo izen izaitxun txalak horta baten. Eta gozez hau izaitxun beti. Hau onzan dana sasise gauti talietuti sartuta haure, beterik eta hori beko partia sasis honetanak egon ziren. Eta geko indun dana garbitzu, ekarritzen nun geuke zeo zerpiketako jentieri, bueno, kartilletik ditzen nun pageu, bai, ekarri eta jentie lagundu dezkuen eta debalde, izate zan. Auzolanak itzen. Auzolana, bai. Udale, beran nintie bere torritxe dauzona, egine lagunduten, bai. Bai, eta auzolan moduen, debalde, bai. Korre barik ezak. Hau garbi epini dugu gau dana. Dederto, osan gero diputazio hori zegoen hau arregle. Ni hemen ebilitzen nintzen beti. Bueno, zapatuetan tolan. Eta hemen onan horretorten zan bezara, barri jokoa bakarrik? Bai, barri jokoa eta beranientie, guden beranientie, gontxe bere torritzen dira ona, Gatzine bere bai beranientie? Bai, beranientie gordu nizete zine konteuek. Bai, hemen sortziretan da martardiztan izete zan bezie orduen. Oine bakarri da abadik gitxi dauzela dinu eta Andrasko aper hor da bizen bezi moten.